izena Nestor Otaño da, Pasai San Pedrokoa naiz, 22 urte ditut eta pintorea naiz. Bueno, hasieran nire referente gehienak zian grafititik zetorrenak, o grafitiak, kaleko grafitiak, letrak, eta gero eraia hasi nintzen gehiago lantzen retratuak, orduan hor aldatu nituen referenteak, bai ziren grafitik zetorren referenteak, baina retratuak pintatzen zituzten, eta gero ja arterrak asterakoan, hor pixka lehenua, gehiago fijatu nintzen beste pintore batzutan, gehiago lientzoko pintoretan. Pintore klasikoak, edo gaur egungo pintoreak bai, ezakit Ariz, Sainer, Mengo Sebas Velasco, edo ezakit Velázquez. Arantzadik jarritzen gurekin harremanetan, eta bai egia dela Fermin ez genuela ezagutzen, eta izan zela deskubrimentu on bat, ze ikusi genuen bere lana eta bere trajektoria, eta oso interesantea iruditu zitzaigun. Hautatu nun argazki bat, eta eman nun batekin, ez dakit zeba, baina ikusi nun oso potentea zala, eta argazkian zeukan begirada hori ere oso esanguratsua zen. Gero ja jo nintzen gehiago bere lanei buruzko argazkiak hautatzera. Asko jolasten dut kolore itzaliekin eta gero kolore saturatuekin. Orduan, normalean iten detena da diseinu digital bat, hori izan detena ez kolaxa teknika erabiliz, eta garantzia asko ematen diote bai teknikari. Orduan, igual hasieran gehiago hautatzen dituen gehiago argazki oso ondo eginak o kalitate handikoak, baina bain gehiago gustatzen zai kalitate txarrakin dituzten argazkiak. Akatsoietan agertzen dira kolore batzuk, o testura desberdinak, orduan interesanteak iruditzen zaizkit. Adibidez, Ferminen argazki hori berez zan argazki txuri beltza, eta oso argazki horretan ikusten dira desenfoke batzuk, berezako interesanteak diena. Beti saiatzen naiz bastante ordenatua izaten, diseinu bat eukitzea, orden horretan gustatzen zait aurkitzea kaos hori, ez? Orduan, eta tentsio konstante bat, orden y desorden. Ardiak agertzen dira, igual ardia den bezalako egin ordez, ardi gorri bat. Hori, intuizioakin jolasten eta momentuko gauzekin jolasten. Niri Ferminek harritu dena da bere trajektoria guztia eta bere gertutasuna euskal kulturarekin eta gutxinaka galtzen jundien ofizio horiek nola erregistratu ditu. Eta azkenean oso interesantea iruditzen zaiz, gaina argazkia erabildu teknika bezala. Orduan niretzako hori, lan honetarako hori justo argi etorri zait.